Großer Zionismen. Liebe Palästina, oh großer Zionismen. Lebe, lebe, lebe Palästina. Lebe, lebe, lebe Palästina. Lebe Palästina, oh großer Zionismen. Lebe Palästina, oh großer Zionismen. Vi har våra treten, Vi har våra treten, vi har plockat citronerna, vi har plockat citronerna och pressat oliverna och pressat oliverna. Och hela världen känner till vår jord. Och hela världen känner till vår jord. Leve, leve, leve Palästina. Leve, leve, leve Palästina. Boikot kanpainarekin jarraitzea garrantzitsua da. Aste bat gehiago hemen gaude Palestinako herriari gure sostengua eskaintzeko, emateko. Egunero ikusten ditugu Palestinaren aldeko seinaleak mundu osoan. Euskal Herriko jaialdi gehienetan, baita estatu osoan ere. Espainiako txirrindulari itzulian Palestinako bandera ikusten ari gara etengabe. Adibidez, oso garrantzitsuak dira elkartasun erakustaldi horiek denak. Ezinbestekoa da Palestinar herriak haiekin gaudela jakitea. Ahotsa, ahots bat behar dute euren jazarpena salatzeko. Sionistak ez dira herri edo nazio bat, entitate politikoa baizik. Eta Israelgo estatua paradisu kapitalista da israeldar herritartasun osoa dutenentzat. Eta haiekin armen aberastuta egiten duten estatu faltsu guztientzat. Palestinarrek gure laguntza besterik ez daukate. Gure hiri, herri edo auzo eta estatuko erakundeei presio handiagoa egin behar diegu beren hipokresiarekin amaitzeko. Estatu sionistarekin harreman ekonomiko eta politiko guztiak bertan behera uztea exijitzeko. Horretarako ehunka eta milaka izan behar gara manifestazioetan eta elkarretaratzeetan. Hurrengo irailaren 14an, adibidez, txirrindula martxa eginen dugu. Eta urrian, urriaren 7an izan baitzen, lehen urteurreneko manifestazioetan entzun behar digute. Israeli boikot, gora Palestina askatuta!